Eskerrik asko etortzeagatik, eskerrik asko gurekin streamingez lotu direnei ere. Eta, bueno, gauza evidente ez aparte, hasiko nahi zain evidente ez danetik, hizketan. Juan Cruz idazle, gure idazletan evidenteena izango da, evidentenetakoa, behintzat, zer dan, da zer idatzi duen eta denok ezagutzen dugu, beraz, horri buruz ere hitz egingo dugu horreago, baina aurrena nik kontu pare bat komentatu nahi nizkizuen literatura proiektuari buruz eta zigiluari buruz, liburu honek bere baitan biltzen duen sail edo proiektuari buruz. Literatura, hor, bai liburuaren atzean eta bai barruan ikusten duzuen logoak islatu nahi luken bezala, Albert Daniaren apustua da, literatura gogoeta eta natura lotzeko nolabaiteko hildo bat edo bide bat eskaintzeko idazle jendeari eta noski nola ez irakurleari. Orain arteko emaitzetan, ura saltoka da sail edo zigilu honetan ateratzen den hirugarren liburua. Lehendabizikoa izan zen aurrentzako album bat. Zer, ez zentzuten? Aurrentzako album bat izenburu zuena giza animaliak gara. Bigarrena izan zen saiakera bat, saiakera zentzu, esan ezagun, teknikoenean nola baita esateko, irundar batek idatzia, eta izenburua zuena natura gure esku, Aiora Zabalak idatzia. Saiakera zentzu teknikoan esan dut, zehazalako, gogoeta ikutu akademiko bat zeukana, naturarekiko hitzarmenari buruz jarduten zuen, hainbat modu diferentetan. Eta aldiz, nahi gendun beste ikuspegi bat ere eman, beste zabaltasun bat ere eskaini hildo honi, eta horregatik aritu ginen Juan Cruz pixka bat zirikatzen, bere garaian. Nahi gendun gogoeta pertsonal literarioa eta artearekin lotua, natura begietan hartuta. Ez naturarekin solasaldia bakarrik baizik eta natura norberaren barrenera sartzerakoan ere ze prozesua gertatzen diren, eta nola erantzuten dion kasu bakoitzean idazleak, kasu honetan, prozesu horri. Alegia, nola bizitzen duen idazleak naturarekiko harremana, nola ikusten duen, eta nola... Ez gendun duda handirik izan, Juan Cruz zala horretarako gure idazlerik aproposenetako bat. Zergatik, Juan Cruzek erregistro ugari landu dituelako, genero ugari landu dituelako bere ibilbide literarioan zehar, poesia, modu diferentako poesia, aforismoa, alegia idazketa gogoetatxua, nola baita esateko, arimaren karga ere ustera daraman, edo jartzera mai gainean, jartzera daraman, edo begibistan jartzera daraman idazketa, narratiba ere landu du bai haur eta gazteentzat, bai helduentzat. Orduan, gertu ikusten genuen, Juan Cruz, guk nahi genuen ikuspegi horretatik. Eta horregatik hasi ginen berarekin hizketan, horregatik saltxatu gendun bere barruko zehortan lapikoan, eta azkenean baiezkoa gu oso pozik, eta emaitza ura saltoka da. Bete-betean guk behintzat nahi genuena. Alegia
hildo askotatik aportatzen duen liburua da, gogo eta pertsonaletik, oroitzapenetatik, gaztetako, haurtzaroko gogoetatik, edo oroitzapenetatik, baina baita ere hortik aurrera eginda denboran zehar eta bizitzan zehar, kultura eta naturaren arteko harreman eta lotura ez beti evidente horietaz, ez beti begibistako horietaz, eta horiek danak norberaren bizi moduan integratzeko moduaz. Hortaz, nik laburbildu beharko banu, ura saltokaren edukia hola laburbilduko nuke. Eta bera entzutera etorri garenez, emango diogu. Eskerrik asko, Jorge. Azteko, ondo entzuten zaitez, esan dut lehen ere, katzea bat sukarrekin debinez, eta ez den nahi hemen inor kutsatzia. Azteko eskerronakin hasi behar dut, Albert Daniari eta Jorge Jimenezi gomita egin ziatelako. Bestela ez nuen liburu egingo, ez da pasare burutik. Angel Lertxundi, irakurle hoberik zaila delako liburu atera horretik. Egiten dizun errepasoa, zoragarria izaten da. Jon Umerezi logika eta zientzia saileko irakasleari ohar zientifiko ugari egin dizkidalako. Eta gero liburuaren barruan ageri diren lagunei. Hainbeste bizipen eta ikuspuntu haiei zordi dalako. Haien gandik jaso ditu dalako. Naturarekiko harreman horretan noski azkenean oso bizikizun pertsonaletara jotzen duzu, azten bazara hortaz gogoeta egiten, azkenean zu unkitu zaituzten gauzetan ia beti naturaren alderen bat egoten da. Eta orduan, liburuan hori aurkituko duzue etengabe. Beraz, nik definituko nuke saiakera vital bat bezala. Saiakera vital bat. Noski badaude datuak, badaude erreferentzia teorikoak, literarioak eta filosofikoak, baina ez nazkatzeko baina, espero dut. Alegia, zera, hola bota ditut, pixkanaka sartu ditut, eta ez jazteko baizik, zuk sentitzen duzun horrek askotan oihartzun bat bilatzen du, ez? Zuk sentitzen duzu gauza eta ze. Baina, ikusten baduzu zientzian, filosofian, holako oihartzun bat, ostras, honek hau zerbait unibertsala da, eta gaina beste zentzu batzu ditu nik harrapatu ez ditu danak. Eta orduan, hasten zela ikesten da. Horretarako dira, hor agertzen diran ikuspuntu filosofiko eta biologiakoak eta barrez. Liburua mintzo da errekez, animaliez, harriez, bizitza biologikoaren misterioaz, zuhaitzez, batipat zuhaitzez. Eta gizakioz. Gizakiok naturarekin dugun harremanaz, azkenean gizakiok zuhaitxoak baikara. Zuhaitzetik jaitsi ginen eta zuhaitz bihurtu ginen. Lauankan ibiltzen ginen, jaitsi zuhaitzetik tentetu ginen, da azkenean zuhaitz ibiltariak bihurtu ginen. Orduan, horri buruz dihoa. Kapitulu laburrak dira oso, eta esango izkitzuet, ia denak ere luze izango da igual, baina hemen da eskodan. Hasten da ursaltotik. Ura saltoka. Ursalto da nire txikitako leku bat, leku magiko bat. Oraindikan ere juten naiz, eta bilobekin da ara juten naiz askotan, da bakarrike bai, gustatzen zait. Ez da hola, hor esplikatzen dut, ez da hola locus amenus literario arraunditsuetako bat,
Baizik, bueno, leku xume bat, baina ni bizi berrituta ateratzen naizena, handik iturri hartatik edan, eta ez dakit, gure bilobak erean ezin atera ikibiltzen ez, badoka leku magiko bat da. Eta orduan hori, ur salto, hortaz. Gero, mintzo naiz harriez, harria, naturako harriak, baina baita zeran, harria jasotzearekin duen temaz, harri jasotzaileak garela, harria eraikinak egin ditugu, zeru aukitu nahian, harria jasotzen etengabe. Eta harrien magiaz, eta hortaz ez, horra gertzen dira nire lagun batzuk, bai harri jasotzaileak, eta bai harria beste modu batera tratatzen dutenak, harrien energia esaten dute haiek, eta holako gauzetaz. Mintzen naiz hor, gero mendia sartzen dut aztean, 3 erregen maila mendizaletasuna, hori kapitulo batean baino gehiagotan ageri da mendizaletasuna, eta hor izan dako zenbait abentura, momentuan bizitakoan ez ziren hain graziosoak izan, baina kontatuta izu, parra eta guztien dut. Eta orduan pixka bat, eta hor gero mendian eta naturan dagoen indar berezi bat, nik jartzen dut hor agian hiperoxigenazioa besterik ez da, baina bizitzen duzu zerbait berezia baliz bezala, ez da, indar bat bezala. Eta orduan hortaz ere mintzo naiz, eta azkenean naturaren erlijioaz ere bai. Hor Yeats poetaren ikuspegia erabiltzen dut, pixka bat, Yeats poetak pasatu zituen ez dakizien bat erlijio eta esoterismo eta danak, eta azkenean iritsi izan esatera, bere erlijio personal naturatik abiatzen zuela, eta natura eta kultura lotzen zituen azken batean. Alegia meditazio batean bezala biltzen zen, eta kitxo ez, hori bihurtu zuen bere erlijioa. Eta gero, baliatzen ditut esperientzia, umeekin da mendira joan gau pasatako esperientzia, bakizu loinezinik gehatzen zaren horietakoak, eta orduan unibertsuari begira, etortzen zaizkitzu izugarrizko, eta orduan unibertsuaren sorreraz, normalian kalean zua zenean zaizu, baina mendien hola zaudela, izarrei begira, eta lurra bihurtzen da azkenean espaziontzi bat, sentitzen duzu, orduan txek, eta orduan horazten zean, eta hori gero lotzen dut teoriekin, unibertsuan nola sortu zan, Big Bang, eta gero galdera filosofikoak ere bai, Big Bangen aurretik zer, da horlakoak ez. Gero baratzeaz ere bai, mintzo naiz, nire baratzeako ipurtargiez, baina ipurtargi horrek narama handeetara, haninkaren bidea egin nuenekoa, eta naturarikoko harreman oso berezia gertatu zeneko bat. Eta orduan, hortaz gogo eta egiteaz batera, hegoaldeko gurutzea, konstelazio hori izugarria da, nola deskubritu nuen modu xalebrean, baina, esperientzia hori kontatzen dut ez, nola? Eta aldi berian inken kulturako zenbait naturarekin eta harriekin oso lotuak daudenak, guk hemen daukagun neurrietatik, oandikan ere gogatzen dudanean, Inti Raimi ikusi genuenean Kuzkon, 10 futbol zelaiaineko leku bat, zenbat egon zian, 100 antzesle, 1000 bai, aixa, antzesle atzia eta horre, inguruko mendia jendez beteta, ernioko zelatun hori txikikerio da, lebiti beteta jendez, eta horrelako esperientziak, natura, hango kultura, beste zen, gauz horiek ere kontatzen ditut. Arbolekiko harremana esan dut, arbola bota nuenekoa, arbolak lanatu nituenekoa, arbola landaketak, gero planteamendu ekologista, ekologismoarekin topo egin nuenekoa, duela 50 piko urte, hemen lehenen txuko mugimendu ekologistekin nola egin nuen topo, integral aldizkaria aipatzen dut, garai hartako natura bizitzeko yoga eta natura, yoga zalea izan naiz urte
bueno, hendikan eman naiz. Eta orduan ba, azkenean natura eta gero naturaren ikuspegi zabalak eta estuak, zaiten ditut ez, natura baserriarekin lotu izan da asko, zatik Horazio eta Virgilioren gandik, natura da nekazari giroa, eta Lukrezioren ikuspegitik berriz natura da asko unibertso guztia da, dana da natura, eta orduan ikuspegi horiek eta taoismoak eta jogak azkenean esaten dizu, eta natura zuzara zure barruan, zure barruko natura esaten dizute. Bueno, gero naturaren zentzuak ere bai aipatzen ditut, euskeraz oso natura da izadia, taldi berean da, emakumearen natura bizia irteten den. Bueno, gehiago gure herrian behi ez hitz egiteko eta erabiltzen zan hitz hori, baina baita ere natura, bizia agertzen den leku hori, ez? Orduan, erlez, goain daukadan proiektu bati buruz, Dultze Belarrak, Dultze Maria Loinazi buruzko omenaldi bat proposatu didate, eta orduan herbario bat bukatu daukat, eta Dultze Belarrak jarri diot izena, Dultze Maria Loinazi omenaldia egiten diogulako. Kanpoko argitaletxe baten proposamena da, baina, bueno, euskeraz eta erderaz ongo da. Urmarari buruz eta Txillidakuri buruz kontraste pixka bat egiten dut. Urmara natura eta artea oso modu berezian lotuta dauden leku bat da, ni askotan joaten naizen leku bat da, eta Txillidakuri bai, Txillidakurekin ere loturatxo bat daukat, laizter hitzaldi bat eman beharretan, baina ikusten duzu bi leku hain desberdin eta azkenean naturaren indar berberak, ez? Eta ari naiz txikian nintzenekoena arez, Goroldioa niretzako ama da, niretzako amaren oroitzapena geratu zaidana da Goroldio biltzen, eta nola transformatzen zen, eraldatzen zen, ama Goroldio biltzen ari zenean, Ursalte inguruan izaten ginen. Eta hori niretzako Goroldio ukitzen dudan bakoitzean ama etortzen zait ama zana etortzen zait burura. Bueno, gero animaliekiko harremanak, xaguekin izan ditugun abenturak, txakurrak, katuak, euntzangoa, urtero ez da jarri dut, aurten, inoiz baino gehiagotan, 3 aldiz agertu da, euntzangoa eta azkenean hilik, eta esan dut, tematuta gozan hemen ateatzeko, eta azkenean atera da. Eta urbasa eta urederrako kontuak, gero euskaraz idatzi diren zenbait liburu, naturaz, Altaberen Ziberuko botanika, oso liburu bitxiak, Altonagari buruz, Kepa Altonaga zoologo bat da, unibertsitatekoa, lankidea, eta oso lan bitxiak egin ditu baita ere literatura eta natura lotuz. Eta badago zati bat hor, agian laburregi gatu dena, baina bestela liburu oso hain beharko non da. Eta da, simbolismoa eta natura. Eta hor, ibili naiz bueltaka zuaitzen simbolismo zeltikoa, gerkoa eta pixka bat nolabaiteko erredakzio edo idazkera literario bat egin dut horrekin guztiarekin, ez? Misteriotsua geratzen baldin bada, sentitzen dut, baina nik uste dut jarri behar nuela, niretzako oso garrantzitsua izan delako alde hori. Esan dut hasieran, gizakiok zuaitzi biltaria garela, eta hori oso lotua dago simbolismo zeltikoarekin,
nordikoarekin, hor badauzkate zuhaitz, munduaren zuhaitza esaten diotenak, Yggdrasil, zeak dira, bueno, hemen ez gehasiko gira saltzen, baina oso ikuspegi politak, eta jogak ematen duen zuhaitzaren ikuspegia baita ere, sustraiak eta zerua, nola lotu, edo taoismoak ere ematen dugu hori, zuhaitzaren postura bat dago, praktika taoistetan, zuhaitzaren postura bat dago, hau da, zutik, pixka bat makurtu, eta hau da zuhaitzaren, imaginatzen duzu zuhaitza da. Eta hor, azkenean zuhaitzaren egiten duzu sustraiak eta zerua, holako gauzataz, pixka bat. Gero zuhaitzei buruz, zuhaitza alternatiboa gisa plantatzen du baita, repoblazioa, birpopulazioa zuhaitzekin. Bestela, hemen Euskal Herrian nahiko suerteko gaude, asko ugaritu dira zuhaitzak, baina munduan gauza di joan bezala, eta Araujok esaten duen bezala, irtenbide bakartzait jotzen du arek, eta oraindik garaiz gaudela esaten. Zuhaitza birpopulatu eta horrek beak erregulatzen duela. Harrigarria da, nik hau pixka bat ikusi dut, nola berak zer egiten duen, orekatzen duen natura, zuhaitzak berak. Ernilloa behiratu bestik ez dago, sega desagertu zenetik, nik etxetik ikusiet, 25 urtean, nola igo da, hango ariztiak eta pagoak, eta nola agertu diren berez. Eta nire txonduan ere bai berez, abandonatuta utzi zuten, da batzutan abandonatuta uztia, suerte bada. Utzi zuten, eta berez, aritzak eta ateatzen. Orduan, pakian uztia den natura pixka bat, hemen Euskal Herrian bakarrik atatzen da, beste leku batzutan landatu inbar da, desertifikatu den lekuetan. Holako gauzataz. Eta gero, COVID-aren kontuare etorri zaitzen, harrapatu ninduen, zera garaiak, eta ezin mingainari txuruan eutxi, eta COVID-aren kontuan eta gerraren kontuare bai, interesatu zait, batez ere beste prisma batzuk, prisma ofizialak ikuspegi ofiziala, desente ezagutzen duela uste dut, orduan beste ikuspegi batzuk ere, zera ekartzea, nire ustez isiluta egon direnak, eta orduan, iruditzen zaineri ahotsa eman behar zaila, iruditzen zait. Eta gero azkeneko kapituloan, azkenian hola egiten dut, naturara itzuli. Naturara itzuli da, azkenian pixka bat, liburuaren amaiera, eta naturara itzuliko gara, gaina danok modu batera edo bestera. Eta hori. Amaren altzora. Hauxe da pixka bat. Badago beste zea batzu, Saturrarango, niretzako Saturraran izan zen beste natura bat, itsas natura, nik ez nuen ezagutzen txikitan, Donostia behin euen torrita, baina hola hain harreman potenteaz nuen izan, seminarioan izan, 2 urte hondartzaren ondoan bizi izan ginen, itxasoa etengabe entzunez, eta errekari ondoan genuela, eta, jartzen dut, ez nuen Ama Bergina ikusi honeatik. Fediak egon itzan, eta, gero gaiztatu ginen pixkat, baina ordu bintzat, zea ez, hori, eta, esperientzia hori kontatzen dut, pixka bat. Izango dituzu segurasko galderak, baina nik gauzatxo bat bera izan bitartean kola buruan bili zaite bueltan, iruditzen zaite liburuari importantea dela. Ia nola ikusten deken, gogoetatxo bada, galdera baino gehiago. Gaur egun dirudienez zerbait buruz gogota egiteko garaian edo unean, ematen du beharrezkoagoa edo importanteagoa dela, lehendabizi abia puntua norberaren abiapuntu ideologikoa okeratzea, eta ondoren gerturatzea. Badirudi, naturari buruz gogoeta egin behar baldin badugu,
Aldez aurretik batek izan behar duela, edo ekologista, edo negazionista, edo auskalo zer. Ez dakiz gizarte fenomenori buruz ari garenean ere, berdintxu. Eta aldiz, liburu honetan, nik uste dut balio handienetako bat dela hain zuzen ere, begiradaren gardentasuna, ez zentzutan gardentasuna, eszeptizismo positiboa nolabait esateko, alegia, berez bezala datozen teoriak hor daudelarik ere, eure gogoeta pertsonala eta eure esperientziatik abiatua, ezta? Prejuiziorik gabea. Hori esatea zilegidan neurrian, ez baita eguneko neurria. Baina nik uste dut Juan Cruzek benetan egiten dula oso ariketa zaila. Eta da, bantxe bertan esan dugu, zaila da desprejuiziatzea egunean. Baina importantea da saiatzea. Importantea, lortuko ez baduzu ere, importantea da saiatzea. Saiatze horretan bertan, eta nik uste hemen saio handi bat dagoela horretan. Bizitzan pasatzen ari zaidan gauza bat, da? Orduan oso naturalatea zait. Hori, pasatzen ari zait, gertu sentitzen naizela, jende askoren gandik. Ulertu egiten ditut, zeatik esaten dituen gauza batzuk, bai ekologista radikalek, bai feministek, bai transek eta bai ulertzen ditut. Oain, beti itzen dut, ez du lateatzen zait. Hoi, absolutuki ezin dut. Eta oain, ikiarri kostatzen zait, eskui motorrekoak ulertzen, hori oain ikan, aurrakuzgoak dauzkat, sentitzen dut, eta ezin dut, oain ikan ezin dut. Baina, aizuki, pepekoren bati ulertzera, ere, esan nahi dut, ni oso ezkerretin nator, eta orduan, saiatzen naiz, eta atera egiten zait, eta ikustea alde bakoitzean dauden arrazoiak eta batez ere bizipenak. Honek zeatik esatu dut, hola biziko zuen, eta hola ikusten ditu gauzak. Hori kuadrilan pasatzen zaigu, asko, honen nola ikusten ditu gauzak, ezagutzen ditu bere esperientziak eta nola ikusiko ditu, hola ikusiko. Hori jarrera horrekin sartu naiz liburuan, eta esaten du, oaindikan gauza batzuk tragatzeko, ez daukat, aurrojuzkoa duzkat. Baina, saiatu naiz asko zabaltzen zera. Ekologismoaren inguruan, ni neure burua ekologistatzat neukan, baina gaur egun aitzitu den gauza batzukin, oso atzea gatu naiz nun bat. Eta, oain dela 40 urte oso bitxo arraroa ginen, esaten genuelako zuaitzena eta hori, eta oain dikana zuaitzekin zeitzaldak, oain dikana oite ezarre, niko oain dikana uste dut hor dagoela koska, baina, zera ez, ideologiak, ikuspegiak eta ugaritu egiten dira, eta orduan, garai batean zinan estremoa, integral irakurtzatu zeak zian, eta gaur egun epela, gauza jundialako, beste estremo batean, orduan, saiatu nahi dut ikusten horiek, eta jartzen du momentu batean, nire iritzia ez zait gehiagin interesatzen. Nire iritzi personala azken batean datu berriak ezagutu ala, saiatzen naiz, ni arraiz konbentzitzen nahi emazteak edo, legia, ematen izkit, ez aldezu ikusten, hau horrobetu daula, eta orduan, iritzi personala, nahiago dut, ibilbide luzeak, teoria ondo sendotuak, ezagutu, biologoen ikuspegiak, filosofoen ikuspegiak, ondo sendotu, ezagutu, eta esperientzia personalekin lotu. Niretzako horrek balio dit, eta horrek egiten du ideologia ez. Ikuspegi bat,
nik uste nahiko sendoa, baina hola beti badihua. Aberazten da mugitzen, oain tortzen bali da fisikari bat eta hankaz gora jartzen bali da, Big Bang ikuspegia, liburuaren erdia, bueno, baina zera, hori, onartuko diot, ondo sendotua dago, eta hola, ez dakit. Alde handia egon. Nortasunik ez, esango luke baten, baina. Edo nortasun ugaria. Bueno, ugaria igual, bai. Xelebri, alegia. Bai, hortan ez gira libratzen ez. Naturara buelta, aipatzen duzu. Oso nei gaur egun proposamen iraultzaile iruditzen zait, arrazoi batengatik gehiago ari delako nagusitzen momentu honetan natura kudeatzeko moduei buruzko teoria ugariak, naturarekiko hitzarmen benetako bat egiteko ahalegina baino. Bai, hortan bai, eta gaina hori zera, hemen oso gutxi ukitua daun gauza bat, eta ni oso kezkatu da, hezkuntza mundua. Hezkuntza mundua gero eta teknokratizatua dago, eta nik hau bizi izan dedan ez, zuzenian, nire ikasleekin, nire seme-alabekin, nire biloekin, nire lagunen umeekin, naturan, umea jarri naturan, zuhaitz baten ondoan, erreka baten ondoan, iturri baten ondoan, oendikan bauzkagu zuhaitzak errekak eta iturriak, eta belarrak eta goroldioa, horrek bakarrik ematen dien esperientzia, ez du zeik, parerik, ez dago tabletik horrelako esperientzia, pare iritsiko denik. Hortaz, konbentzitua nago ez teorikoki, baitzik bizi dudalako. Eta nik ikusten ditudanean bilobak ez dutela irtena jarrekartatik nire poza barrukoa. Zer normalean tabletetik atera ezinik ibiltzen zea, eta errekatik irten ezinik zodenean hor beste indar badago. Nik umetan ere bizi izan dakoa, eta uste dut hori dela, alternatiba izugarri. Eta gero beste bat, hau norberaren naturarekin kontaktatzea, hori da oso gauza interesgarri bat, modu askotara egin daitekena, modu askotara. Bakar, hankutxik ondartzan ibiliz, edo lasai eseita zeru ertzari begira egonez, zeru ertzari begiratzea edo telebistari begiratzea, gaur egun, naturari buruz telebistari begira hitz egiten dugu. Eta ekologismoa, eta zea, niretzako horiek, eta horiek gaztetan deskubritu nituen gauza dira, kontzienteki alegia. Bizipenetik umetatik datoz, baina gaztetan deskubritu nituen gauza dira, eta gaztetan deskubritu nituen gauzetatik geratzen diran, gutxietakoak, oindikan hor, bai, horrekin oindikan konektatzen dut, eta ideologiekin batez, gaztetan izan zen ideologia, bai geratu zait gauza bat, eta bakizu zer dan, hango erradikalismoa da solidaritatea. Nik alako solidaritaterik ez dut geroztik ezagutu. Laguntzeko, niri laguntzioten, nik lagundu nuen. Beste ezer pentsatu gabe, laguntzeatik. Alkarrekin gauzak, helburuk zauden, baina horrekin bai gehatzen naizela, beste, genukan munduan ikuspia eta gehatu zaizkit, baina hori bai. Azkenean ze gehatu da, gauza natural bat, beharrean gaudenean elkarri laguntzia. Hori gehatu da hartatik ere. Ez batzutan sermoia emate du orduan. Zerbait batu baten aldetik, galderaren bat, o komentariaren bat. Bueno. Besterik gabe, mila esker, eta gozatu zazue liburua. Eskerrik asko.